Gaurkoan kapitalera jaitsi gara bizikletakin, Nerbioi ibaiaren ura jarraiki, eta mentxe gaude, udaletxe parian. No lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco, Tabasco, lo del ojo era Tabasco. No lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco. Haupa andal! Zorigaiztoa protagonista, Lo dijo un artista vasco. Jatza! Bueno, horratzeko lehoier ikusita badakizue non nagoen. Hortaz, aspaldiko tailer horietaz ez du bitzengo. Hemen kuriositate bat, iturri hau ez da berez, Deustokoa. Bilboko beste auzo batekoa da, eta ea asmatzen duzuen ze auzotakoa den. Auzo hori 40. hamarkadakoa da, beraz pentsatu 40. hamarkadan zeinek agintzen zuen Espainian, eta agian asmatuko duzue ze auzo dan hori. Gaurko kontutxoak asko izan daitezke, bai Bilboren transformakuntza, ibaiaren transformakuntza bera, eta zer ekarri zuen transformakuntza guzti hori. Eta hori gure aldearekin erlazionatuta dago zuzenki, bai gure aldearekin eta bai eta hor Sopuerta eta Argentales aldean zeuden mehatzekin. Atzeko udaletxe honi buruz zer esan. Hau da, justo Bilbon dirua sartzen hasten denean, mehatzetako esplotazio gizakien esplotazioa dakarren aberastasuna bakan batzuren eskuetan konzentratzen hasten denean, hauek hasten dira izugarrizko erekinak egiten, eta udaletxea bera beste bi erekinekin Bilboren hasiera industrial horren ikurra dira. Alde batetik udaletxea bera 1882koa, 2 urte lehenago, 3 urte lehenago ereki zen Arriaga antzerki berria, eta azkenin 1909 urtean diputazioa. Diputapena, Gran Bian dugun beste eraikin hori hirurak ere, estilo eklektikoan, gauza asko nahastuz, eta juston garai hartan Europan oso modan zegoen nahasmen estilo impresionante bat jarraiki. Bilbo egia da, txikia baina buru gogorra dira eta fantasmak ere bai, eta orduan beti moda horien inguruan ibiltzen dira, eta abertzera ateratzen den. Horrek ere girisak, hemen turrean bezala bakoitza herrialde batekoa. Hoi bade kontrapikauz, eta itsas kultura eta ondareari atxikiri ezin bestekoa da erekin hau ezagutzea. Berizgarria da, daukan masta horrengatik edo proa horrengatik. Askotan hitz egiten nola Guggenheima bera, itxasontzi itxura duen, ez dakiz zer hori kristoren nobedadia izango baliteke bezala. Baino, hementxe dugu askozaz ere lehenagokoa den, Sota Jatnarren nabierako ofizinak izan zituena. Urtea parkatuko didazue, baina azkenengo txapak ez ditute askorik enpoiatu, baina hor ikusten zaio. Ziurrenik ere, Bilboko erekinek intxutnigarritakoa da, hau noski girientzako eta guztiz ez da kontutan hartzen, baina Bilbotorrak izan eskero, edo toka izan eskero, merezi du erekin honetan, fijatzen Ramon de la Sota bera, Ramon de la Sota bere garaian konsideratua izan zen Europako
fortunarik handienetarikoa. Beraz, hortan ere, berriz ere, nola bilbotarra txiki bai, baina handiak ere, badiren azkenean arrazoia eman beharko diegu hauei ere. Eta tamalez giriek bai ezagutuko dutena da, justo, hortxe, atzean dagoen, beste erekin hori, arbolarten iskutatuta zeurenik, berarekin egingo den operazio immobiliarioa nahiko lotxagarria delako. Garai batean Bilboko autoritate portuarioaren sedea zen Olabarri jauregia, jauretxea. Duzue hori, hementxe justo 19. mendeko azken hamarkadetan bizitzera etorri zen Bilboko burgeseria horren esponente gutxienetariko, geratzen zaigun esponente gutxienetariko bat. Eta, antza denez, autoritate portuario horrek jada, erekin ez du erabiltzen eta saldu egin du, eta hemendik aurrera ziurreni, hemendik gutxira, hotel batean bihurtuko da, eta horretxekatik nioen, hau giri ezagutuko dutela. Ez gure Sota Jatnarren aspaldiko ofizina bulegori, baina bai beste hau. Eta hementxe, justo, Guggenheimaren oso hurbilan gaude, euskalduna tralketu, Lasaldeko zubila, eta horratzean, iskutuan baina, Guggenheima bera. Así que horri ez diegu kasurik egingo, ez dugu nahi eta. Venga, eta pista jokutxetara jolastuaz, hemen beste bat, beste igarrikizun bat. Atzean dudan beste hori, Barakaldoko ez, Bilboko beste eraikin publiko batean dagoen beste estatua baten itxura dauka. Ea asmatzen duzuen, ze eraikin den hori, eta ze estatua izango litzatekeen. Hor ere beste pistatxo bat emango dizuet, orain artean agerian zegoena, beste hau bere garaian bezala, 40. hamarkadan, ura ere estali egingo dute eta horrek salbatu zuen. Mater zurezkoa da, eta antxustegi ere zurezkoa dira bihar. Han Santurtzin ere dugune adurtza ere zurezkoa da. Antzina, halako zen gure Kantabriko itsasoko flota, baina, hemen oso modernoak gala, eta kontu horiek ere laskar batean sartzen dira Euskal Herrian, eta Euskal Herriko flota ere hori egin izan behar zuen, modernizatu, eta azkar batean altzairuzko kaskoak eta hasi ziren montatzen olako itxasuntzietan. Eta portuetan genuen patrimonio guztiura desagertu joan zen, eta hortaz ere, ez dakite, pizkatxo bat ere arduraturi, Bermioko armadorian familia, Bizkaiko diputazioari oparitu zion Nuevo Antxustegi itxasuntzia, eta hementxe egon da urtetan zehar usteltzen. Hau polit-politete etorri zen honea, baina diputazioak eta ez zion kasu handirik egiten, alagoxeak dira, gauza batzutako diru asko gastatu, beste gauza batuntzako, nahiz eta oso diru gutxi behar, batez. Eta holaxen ibili izan denbora askotan, gure Nuevo Antxustegi, gure Presiosi, azkenean familiak eta Ondarruko herriak bere hartu emana izan, esku hartzea izan zuten, eta diputazioari eta bertoko guztiei ere azkenean akuilatu, berriro ere itxasontzio berpiztu, eta nintxo badaude, nintxo justo operariak hor begiratzen eta zelan ari dan gehatzen. Baina hori da, azkenen instituzioak eta ez dute diru handirik olako kontutan eta sautzen. Hobeto da norberaren poltsikora sartu eta edo janki batzui, New Yorkeko janki batzui emotea, pilo bat diru. Tabasco, gaurkoan ere. Tabasco, lo de lo